Gaur mugimenduaren garrantziaz arituko gara, bai. Musika, hitzaz eta mugimenduaren garrantziaz. Oskar Estangaren proiektua ezagutuko dugu, Sortetxea. Ezagutu nahi duzue? Ez mugitu. Aixo lagunak, eguerdion, eta Oskar, ongi etorri. Eguerdion, eskerrik asko, ondo? Eskerrik asko iri, etortzearen. Zeo zengo ju, eta... Zeo zengo ju. Zukalde ningo deu zeoz, eta... Moiture bai merko deu, ez da? Bueno, nahi gabere bizitza mugimendua, gordun... Du gabe. Baina, Oskar, zu, zea, bertolaria, dantzaria, musikerua... Gauza asko zea, ez da? Baina batzuk utzi besteak hartzeko, porque dena batera ez da posible. Nire hola izan, okinak, gero pastelero, gero bai zukaldari, danetik pixka. Eta batak bestea elikatzen dik, eta haundituz, ez? Baina hori batzuk ja aparkatu eta besteak haunditu, eta hola. Eta badaki proiektuak etekin zabiltzala garen mugimentua, ez da? Hau zure sortetxean garatzen dezu, zer da bitxetan hau, zertan datza? Bai, bueno, azken urteak pasaitute mugimendua aztertzen, mugimendua eta giza harremana, eta norberakin harremana, eta, bueno, pixkat ikusita hor bada hola mamia, ez? Pixkat norbere burua zaintzeko, besteak zaintzeko, gizartea zaintzeko, eta, bueno... Eta tenak elkarrekin ongi bizitzeko, ez da? Oi, lortuko baginu, baina orduan hori, sortetxea, gurasoek aukera eman ziaten, hori jaiotako etxean ikullutan eta behiak zauden hortan, oain gelak eta jartzea, eta mugitzeko espazioak, eta orduan ordena batu diat, eta horrainak garatzen pixka proiektua. Adi lagunak, erretatxo bat ingo deu, kitxe antzeko bat olak, bueno, kitxe bat ingo deu, dala pastel gazi bat, eta aldi berian, hemen ibiliko geha, moitzen, da hitzekin, eta bertxon botatzen bazure egu guztua. Oia, gehiagi ezotean, baino. Venga, alegin duko geha. Earki. Bueno, lagunak eta Oskar, garatuko izuz pausuz, nundin duen ibiliko gehan kitxea hoiteko gararean. Deitzen da Flamish Picarda, eta da Frantziako kitxe bat, hola gazta mordo badakara, uste zuen bezala esneki askokin, eta porrua ondo goxatuta. Ingo deuna da hemen, oinarri egiteko gaietatxo bat, ingo deula da ur pixkatekin irina eta gurinakin. Gatza pixka botako dio, hoi jarriko dugu hemen moldetxuan, gero jarriko iskilou. Jarriko dugu txillarrezko papela, eta hemen txitxirio eta hilarra raska, baina ez dira jateko. Hau da, bertan gainean jarri, indar pixkak egin da, hola, ez da izkio burbuliak ateatzen, gaietai, eta hola, lau-laua gelditzen da. Bale? Gero ingo deuna da, hemen porruan txurilla erabiliko deu, berdia gordingo deu, Berdia ez da inoiz bota ber, bai saldaiteko, o entxala baten salteatuta botatzeko, beste gauza askotako ondo balio du. Erabiliko deu, hoi, gurinetan goxatuta, behin ondo goxatuta da honian, ingo deuna da, esne gainakin, arrautzekin, gaztakin elkartu, eta gaieta pixkatin ingo deu. Zatikan gordinikan elkarrekin sartzen badau, gaieta gordinak errelitzea. Orduan ingo deuna gaieta pixkatin, gero, nasketa hori sartu, eta hemen dakau rullua gaztana, pusketa garba moztuko deu, eta erdin jarriko deu. Eta gero, lagungarri kukullu entxala da antzeko bat ingo deu, hemen dakau kukulluak, ostokateako ditugu, garbitu, eta gero, boltxo baten ingo deu, nasketa. Mangona, tipulinana, tomatia, ingo deuna da zuritu eta garbitu eta laukitxota, eta bixigarri pixkate mateko, botako jau lima raiatua, eta pipermi pixkate bai, bale? Eta hemen dakau, silantrua, martorri ja euskeraz. Martorri pixkate bai botako dio, gola, bisitasun emateko. Eta gatza eta olioare bai, alinatzeko. Ja gozia, Ja txitxarek martzan, ez da? Ondo, bueno, eta aurrena lana banatuko ditut, behitu, nik boltxo bat hartuko eta hasiko naiz gaietatxua pestatzen, alde zuen mingain batekin zapatu, baina olako gauzak onena izaten dira eskuak ondo garbitu, barroa sartu eta eskukin landu. Eta bestaldein bihar deuna da,
Ba, behitu, porruare, bai, porrua pikatzen jun. Bueno, obestela zuen txaladakin jarriko zea, pixkanaka. Porruarenik jarriko martxan bezala. Gustaz jaizu horeak eta hola martxan jartzia? Ba, pixka denetatik, hola, larraskeroak eanak iten du, ondo ezerrez, baina, indena. Horeakin jarriko izuz martxan, gaietatxu egiteko. Behitu, gauza tingo zu, botako zu irina, botako zu gurina dakaula biguina, hasiko zalanen, eta ura hemen dakat, baino ez deu dana biharko. Dana botatzen bazuk ero irin gehiago botatzen hasi berga. Orduan, testura goxua gelditu arte pixka botako zu, eta gero gehiago berbau beste pixka botako jo, bale? Ondo, aurrena nazi, ez, orduan jugo naiz nazten, eta nazten gurina eta irina, eta ur pixka bota. Eta dana naztu, eta berbau beste pixka botako jo. Earki. Bale? Venga, eta ni porrua moztuko, eta hola ja gorritzen jarriko porrua. Eta gatza pixkate bai hemen, sosito galako ibiliko, ez da? Bueno, tensio eta segun nola dan, baina, bueno, gatza pixka behar du gorfuta, pixkat. Dana bezala, neurrian, ez da? Neurria zein da jakingo baginu, baina, hortxe, bilatuta. Bakigu, baina paseitegea. Batzutan. Bestetan motxe, bai, neurri batzuna, baina, baita. Bueno, kontatu eguzu, Oskar, sortetxea. Zertan datza zehazki, izan dezula ikullu hori, jarri dezula martxan, nun dago kokatuta eta zeiten dezue bertan? Gaintzan dago, Nafarroko gaintzan, ni bertan jaio nitzan, orduan, bueno, esan dagoa, baserri giroan eta herri euskaldun peto-petoan gaintzan, baina ni baserriako ez nitzan. Ni musika eta kalea eta gustatzen zitzaian, da, bueno, 14 urtekin Iruñara ikastata joan nitzan. Baina, bueno, beti lotura gaintzakin, bai? Eta orduan bori, mila gauza inondoren, esan bezala bertsolaritza, perkusioa, magisteritza musikalainun, baina, ez nere burua kokatzen, ez nere burua... Eta hor deskubritu nun hori, mugimendua, da dantza librea, eta, bueno, gero oso garrantzitsua ere, parrandak eta denak behiratu behartzean, abertzertzeon, porque sekretu guzia parrandan zeuden, eta... Baino, sekretotaz aparte, deskalabro batzuk ebazean, parrandatan obadia, ez? Eta nian bezala neurrian inbierdia eta pasatzen basea... Baino, ez dakit, parrandatan neurria zeinek hartu joan, baino, bueno, hori... Zaila izatea. Azti izatea bukatzia kosteitez kaigu, Hortan, eta Euskal Herrian denak argitateako balea, baino, denak ez da komeniateatzea ere, baino... Orduan, bueno, nire osnarketa propiokin da, bixe, dantza librea eta sustantziari gabea, deskubritu nun da, ez? Zeu nura egiten zian mugitzea, garremantzea, baino hori, pues... Gauza interesgarri esaten zuen, ematezun azkenian sustantzia ez badeu hartzen, o ez badea pixka mozkortzen, goztaite zaigula moitzia, ez da? Eta gero lagun batek esaten du bezala, ez hau txaldezu norbaite mozkortuta jatorragoa dena, ez pixkoatela 5 minutuko puntxun bat igual, baino... Jatorrago ez, baino iztuno bai, Baino gehiagioa, neurria. Ni usten dut, sustantziek azkenian... loratu iten duena bakoitzan gauzak, ezta? Oso jatorra dana gehiagi igual jatorrek egitea, pixkat petrala dana petrale egiten da, eta azkenian gauza loratu iteitu gehiagi, ezta? Hoi da, eta egiten du, daukaun informazio oso garrantzitsu bat dela, gure emozioi buruzko informazioa, iten du nahastu, alegia, urduri bali mano, urduri, no? Eta hoi jartzen bali madio kareta bat, ez du esan nahi ez nora urduri, ez? Orduan galtzen dugu informazio garrantzitsu hori, ez? Eta berdina, hori, igual pozik egon nahi dut, baina triste eta tokatzen zait, o, bueno, tokatu edo zesan, ez? Emozioen gainetik pasatzeko garaian bizigea, ez? Eta hori... Trampa ite jo, ez da? Bai, ite jo, eta bueno, denetako garaiak daude, eta atzutan trampak, bueno... Da pasa inbiar da hortikan jakiteko ere bai zertan egian, eta ze inberdan da ze estan inbiar, ez da? Eta hori, eta esan da alperrik izatea, eta norbera jakin behar dut, ez dakiz zer baino, osnarketa bezala, orduan, hori denak deskubrituta, neoni dantza librekin maite mindu nintzen, eta hor garatzen jo naiz azkeneko urtetan, formato ezberdinetan, eta esan bezala lehen, hori, gurasoek, aitaia jubilatua, behiakin dareia martxa hundik ez, eta, bueno, nahi aldezuzuk behiakin zerbait egin da, hombre, ni behiakin ez, baino... Ikullu agin, bai. Hori, azinda gobernatuko nuke, baino beste klase batekoa, ez? Orduan, bueno, hor jaio zan oain dela 2 urte eta piko, sortetxea, eta hortxe noa, neonek iteitut gauzak, eta gero alokatura egiten dut, horrelako ekintzak eta iteko, eta hortxe badua pixkana proiektua. Eta zetu patuko dugu bertan, zu zaudenian bertan, da bertara juten danian zurekin jendia, zer zeiten duzu, zer kitaldi, zer modu, zer dantza mota, nola izaten dira orko... Bai, espera, azalduko zuet, bizkate, formato ezberdinak daude, eta gaur egun arrakasta desente daukan formato bat da ecstatic dance deitzen dan. Ecstatic dance? Bai, dantza... Estatikua, geldikan? Hoi, jende nerdia gala ulertzen duena. Da, ekstatikoa, ekstasiana. Ostras. Ekstasia, baina ekstasi naturala, esan dugu, sustantziari gabe. Vale. Orduan, bueno, esan dezagun dela 2
bi orduko dantzaldi mota bat, hori, nere DJ fazeta hor bideratu nun, pixkat ikusita, musika magikoa dela. Musikak eramaten gaitula, ez, oso leku berezitara, eraman algaitu. Eta, bueno, musikakin bidai bat proposatzen dut estatik dantzen, 5 ritmos, deitzen dan teoria batetan oinarrituta, non musikak intensidade ezberdinak pasatzaitu, orduan da alako barne bidai bat, hitzik gabe, orduan horire puntaza bada, ez? Bueno, pues ez danean hitz egiten hauakin, gorputzakin... Izkera mota badare, bai, ez da, dantzakin edo gorputzkerakin edo alda... Eta etengabe aigea gorputzak irakurtzen, gorputzak sentitzen, orduan... Hori, eta, bueno, gero azpimarratu behar ere, ez dala forma bat bilatzen, ez? Bueno, pues oso ederrak dia forma bilatzen duten dantzak, ez? Kontemporaneoa, eta oso ikaragarria da. Baina herritarrentzako zer, ez? Danzantes de a pie, esaten, herri kulturantzako orduan ez da bilatzen forma bat, ez dago gaizki dantzatzearen ideia hau, bueno, erresa da esatea, baina gero barruan oino sartuta haukau, ez? Barru-barru oino gainea. Hori, hortik, baina, bueno, orduan hori itzi gabe, sustantziari gabe, esan bezala, berdina, norbera bere buruakin egon alizateko, eta bestena ere, pues, bueno, konfiantza bat sortzen da ere horrez, jakinda denok, bueno, edo konfiantza pixka gehiago onditu iten da, ez? Eta zapatari gabe, orduan, bueno, horri... Ondo dago, ez da, zapati gabe eta lurreko energiak eta bertako historika errapatzen, ez da, eta sentitzen igual, ez da? Nik esango nuke zapata dauzkagunen denan gainetik pasatzen gehala. Ez deu behirature egiten non zapaltzen deun, ez? Ez deu sentiture egiten, eta oinak dia lurrakin kontaktuan daukagun parte bakarra. Etengabe gaude, eta zapatakin bait jartzen deu alako... Zea bat, ez, alako muga bat, ez dakit nola, esamen orduan zapata gabe. Hori gaur egun, asko esatea, saldiak beti perratu india, beti jartzen zaioen burnila, lehen garai baten jartzen omen zitzaioen linosko gauza batzuk, eta baina hori puskatu iten da gero burnizkoa jartzen zuen, eta esaten dugu guain nahi dira altzea goetatzen. Saldiei hori kentzen, esaten dugu bost bihotz eta eskaela saldiak. Eta lau hankabagoitza da, eta zapaltzen duten bakoitzian, bombeatu iten dute odola. Eta ni pentsatzen dut guri antzeko zerbait gertatzen zaigula. Osa, gure hankake bai, azkenian, zapaltzen dezunean, azkenian odol guztik eta hobeto moitzen dira, eta lurreko bibrak eta esatu energia asko jasotzen dala, bertatik, ez da? Bai, da, ni txikitan ez zinun lurra ikutu hankakin, beti zapatillakin oituta sensibilidadea, baina oitzen juna izen neinen, eta gorputza dena aldatzen da, lurra nola geisten da, ez? Badoa, eta hankakin behiratu iten da, ez? Iten da, hori, pauso bakoitzen, pixka sentitu iten da, behiratu... Bueno, probatzeko gaude. Eta orduan bertako ekitaldi horiek, eta nola prestatzen dituzue, zenbat jende juten da, ez dakit asteburutan, astegunetan, une oro, nola kasu antolatuta? Hori, esan bezala, hau da, olen gehien funtzionatzen duna, saio solteak dira, goiz bateko saioak, hori 2 ordutan, gero jendea bazkaltzea gelditzen da, kontutan gelditzen da, eta, bueno, hori... goizeko edo, bueno, ordu batzutako ekitaldia esan dezagun da. Gero mugimendua adierazkorra ere iten dut da ona bideratua gehiago mugimendua, eta gero kontakt improvisazioa deitzen den beste dantza bate bai hor ja kontaktuakin, da improvisazioakin, orduan asteburutako edo oporralditako formato egiten detenen, baina jendea lotan gelditzen da, norbait hartzen duzu kaldatzeko, beti ere, bueno, aragiri gabe, pixkat horreren nahiko probatuta daukat, aragiri gabe pasatzen dunean asteburua, lasaixio ongo bagina bezala. Ez daki, nik Euskal Herriak esango du baina. Astelenian txistora. Hombre, igandean de baita, beko tabernakoan ikuste pozik da, Pues hori, orduan aste burutan gehiago iten dugu alako nasketa bat, eta gero baitare, pues pixkat norberakin egon aberbakoitzan nola idan bizitzen, da gero, pues hori, pues nilo txamaten ziak, pues haupa, nahi honik jentziak, haupa, batzutan esaten dare, importantea la bakoitzaren erritmoak errespetatzea, ez? Bestela ematen du, indardala junda, ez dakiz zer lortu, eta ez dakiz zerrin, eta, nel, degain begiratu. Urga jeki bota jokeo bukaeran. Bueno. Baneokan ehartuta, eta... Betu, garbitu jek eskoak, eta guen niko deuna da, hau, betu, lau vuelta emango xioto horrela, egia esan, gorputza hartu du, ondo dago. Erki guaz. Eta orduan ze, baina nola biltzen dezu jende hori, nola elkartze zehazkio, nola jendia aldu jun bertara? Trapua... Bai, hor da kasu zuria. Osondo, eskerrik asko. Ningotena da, hori hemen utziko dut, eta utziko dugu gaiuan pixka gogortzeko, eta bere testura hobeto hartzeko. Osondo. Egia esan ondo ziok, Bueno, azkeneko tokerrekin, Ondo ziok. Bari, gaur egun komunikazioa argi da, bueno,
ematen du sare sozialetan da hola dena, ez? Eta horreon bardala, eta zakizer, baino ni ez neoko oso ados. Alegia, uste dat pixkat importantea la sare sozialana, baina Euskal Herria zorionez herri txiki bat bada honeako eta txarreako, Eta orduan belarria eta hoa eta oso ondo funtzionatzen dik, eta beti esaten da, baina zerbaiteko baukanean kalitate mota bat, eta nik hor konflikta handia zeukiat, ez? Azkenean saldu in behar da, eta jarri behar da kriston argazkia, eta kriston ez dakizer, helarazteko orduan zein etortzen da, zer espero du topatzea horre... Ez dezu naturaltasun hori topatzen igual etor... Horra, hausnartzen hain naiz asko hori, ez? Azkenean zer da saltzen deguna, porque gero bestia da, dantzakine bai beti igual sustatzen dira gorputz eta pertsona modelo bat, ez? Igual ez dakizer, bakizer, eta adinguzitan ez aldaukeu eskubidea dantzatzeko, bai? Eta bakoitza beria daka, eta bakoitza bere iztea daka. Hori, eta kojua dana, eta zea dana, eta igual normatiboaz dana, eta orduan, bueno, pixkatorrekin hausnarketa, zer zabaldu, nola zabaldu. Ba, ematu dantzari bat izateko, bai, izan bertzela finia, ekiztun elastizidadiakin, eta azkenean danentzako dauleko, ez da? Da hori da, eta mugimenduak, eta dantza da, mugimendu bat, helburu bat bilatzea, ez duna, eta orduan mugitzeak, barrua pixkat irekitzeak hor, deno egiten digu honez, eta gero harremantzea esan dakoa, ere aldarrik atzet, agarra hua bueltatu beharko litzakela, galera hundi bat izan zan, agarra hua galdu zanean, orduan, bueno, hori osatzeko, orduan, hortxe. Bueno, ingo deuna da, betu, porrua martxan jarri deu, orea ozgailuan sartukoet, eta jungo gea, betu, gaur porruakin egian ez, jungo gea baratza batea, ikustea porruak nola azten dian, eta nola iten dituzten, da nola azten dituzten. Jungo gea sustraiakea, eta segituan gaude bueltan. Eguerdion, Joseba, gaur Zangotzan gaude, eta porrutaz ibiliko gea pixkat hitz egiten. Porrutaz hitz egin hasi aurretik, esplikatuko izuet pixkat hemen Zangotzako pastoritzan eta sustrai barazkiaken baratzan ureztatzeko erabiltzen dugun teknika. Arabiar teknika hau erabiltzen azekiatik ekartzen dugu ura, eta egiten duguna da sustraiak ura hartzen dutena. Landarea busti beharren, bustitzen ditugu sustraiak. Orduan, kanalizazio egiten ditugu landaren inguruan, eta hola, usten dugu pixkat ur bastante sartzen, eta gero ingo duguna da itxi kanila, eta ja ura jungo da lur azpin filtratzen, eta sustraiak ondo bustiko ditu. Onura da, udaran, hemen Zangotzalden 40 gradutan jartzen gea. Orduan, landarea bustitzen badezu, azkenen ez da ona. Landarea sufritu egiten du, erre egiten da, eta honekin lortzen duguna da, zuzenen, sustraia busti, eta ezetasuna hor lurrazpin mantentzea. Nola errekako ura erabiltzen dugun, ur honek ez daka esklororik, ez daka inongo potabilizatzeko erabiltzen dituzten produktuk. Hemen ditugu porruk. Porru hauek ekainen hasi nintzen landatzen, eta egiten dut pixkanaka astero, ekaina, uztaila eta abuztuan zehar, astero batzuk landatu, eta bain ja, irailetik aurrea, otsaila arte edo gutxi gora bera jungo naiz biltzen, eta larun batero Tolosara eramaten. Porrua hemen ondo ateatzen da, egia esan da, baina asko ureztatu behar da. Porruai ura asko gustatzen zaio, eta zonalde honetan egiten du eguraldikin astero egon barzea ureztatzen eta lurra beti ezetasunakin mantentzen. Jende batzuei potolo gustatzen zaizkio eta beste batzuei meak. Orduan juten naiz pixka denetarik hartzen, eta gero ja azokan bakoitzak aukeratzen du nahi duena. Ointxe atea ditugu, garbitu, pixkaturetatik pasa, eta dozena erdiko sortatan egiten ditugu, eta saltzeko prest. Eta sukaldatzeko, berri asko ez da erabiltzen, baina, purentzako, eta nahi adibidez, nahi gustatzen zait, ostoa, olako zatitan zatitu, eta frigituta, eta oso ona geratzen da. Ez da asko zagutzen, jende asko ez duela erabiltzen, baina nahi gustatu egiten zait, entxalada gainen jartzeko, eta gero betikoa, txuria erabiltzen da, berde pixkatutzi, kruzeta bat egin, eta barrutik ondo garbitu, ze porrua beti barrutik lurra ukitzen du.
Etxaien aldetik, bai, ikusi detela temporada honetan behintzat, etxaiak ez diala sartu. Nik produktu kimikok ez ditut erabiltzen, saiatzen naiz dena aldan modu naturalen itea. Azkenen pestizidak eta olako gauzak ez erabiltzeko modu bat baita da barazkien rotazioa. Beti tokiz aldatzea, sustrai produktu bat jarri desun tokin loren produktu bat jartzea, eta gero baita asko erabiltzen da, esaten dana, barbetxo. Barbetxo da, lur eremu bat, temporada baten landatu gabe ustea. Orduan lurrak berriz regeneratzen juten da, eta gero ja hurrengo temporadan ja zonalde hori okupatu eta beste bat barbetxon utzi. Porrun aurretik hemen babak eukin nituen, gero porruk jarri nituen eta hurrengo temporadan zonalde hau egongo da utzi, barbetxon utziko ditu. Sustrai barazkiaken proiektu barrun, azkeneko urteetan sare sozialetan sartzea egin dugu, Instagramen sustrai barazkiak bezala gaude, eta bain urrengo proiektu txikia da hilabetero, rezeta batein, argazki katea eta txartel moduko batzutan, esplikazioa jarri eta etxesetxeko zerbitzutan eta Tolosako azokan bezeroi eskaintzea. Beti izango da garaiko produktu batekin, rezeta bat ez dala hain ohikoa. Orduan baita aukerak emateko jendeei erakusteko rezeta ezberdinak daitezkela betiko produktuekin. Tomatekin adibidez, hojaldre tomatekin. Hojaldrea behin labetik ateata, hojaldrea bakarrik, gazta krema, pimienta beltza eta limoiakin krema batin, erditik zabaldu krema hori eta tomatea gordina laminatan gainen jarri. Eta gero oregano pixkat bota gainetik eta primerakoa da. Bueno, gaurko porruk bilduta ditugu ja, eta ikusita ze orduan ja, nei bazkaltzea tokatzen zait. Orduan, Joseba, hemen uzten zaitut eta noa etxea porruk sukaldatzea. Aio! Hau pasuaitz, eta gora gure porruak, gire porruak, eta hemen dauden ze gauza hona da porrua, Euskal baratza. Ze izango zen Euskal Herriko baratzak porrui gabe. Betu, egia zen, barazkile askok eta esateko, hau ez dakit, tomate, beste, ekoizten, baina porrua dana saltzea. Daneako balio. Dana, gaina balio, goxatzeko, egozteko, kontserbaniteko, ze gauza goxua dian, gozua galdi berian, eta gainea indarra mateiko, Gora porruak. Gora gure porruak. Bueno, eta zuaitz, bakit Tolosako, esan dezu Tolosako merkatuan ibiltzen zela, gu aurten merkatotan ibiliko geha, ea Tolosan ikustegean bertan. Bueno, gurean jarraitzeko, horea hemen dakau. Bastante. Piskat osku zaigu. Bastante. Txukundu deu. Bastante. Txukundu du, eta guain eman diogu ikutu bat. Ingo deuna da luxatu, molden jarri eta laberatu. Vale, porru hau ikutzi behar dugu murrizten, Bere karamelu batea behar dio, goxatu behar dugu. Haizue barazkionek ur asko dakala, eta ur hori guztia atera nahi dugu, bertan sustantzia gelditzeko. Eta zukungo zehaldi berian, ingo deuna da gero, kukulioen barruan, esan duen bezala, entxaladia bat jarri, bertako frutu eta barazkiekin, ingo eken adek adibidez, mango hau, zuritu eta laukitxotanin, bale? Bakizu ezurra nola dakan, bakizu nola pasala bana emendikan? Modu ezberdina daude, baina batzuk bit erditan mozten duen. Bai, hola, haiten da, hemen xapala daka, hola, xapala eta luzia, bale? Venga, zure kontu. Laguntza berbak esan. Bale, ondo. Nik uste. Bai. Hola, hemen dikan edo, ez? Neko gertu hau, hola, tak. Bai, eta gero ezurrak beha bialtzaidik kanpoaka. Bale, handixo hau era. Handitak ino betu diko zea, bai. Venga, eta kontatu, leheno izan deu bai, han zure baserri niten dituzun gauzak, baina garena proiektua zehazki zertan datza zehazki. Bai, garen mugimentua. Garen mugimentua. Bai, ondo. Aber, neonek hori, gauza mordoskatan ibilita eta ikasita, ez? Gauza bideratzeko modu asko zeudek, ez? Zeok mugimendua erabiltzea terapia modun adibidez, ez? Edo ere, yoga eta
espiritualidadea ere, badek, zerbait nahiko pendiente diauna gaur egun, ez? Bai, pixkak neukan hori dana, oso frikila dala, eta baina ze biharra dagan, eta iteunak onuran horrentzegu, ez da? Eta nahiko, umezurtz gaude, ez? Hortikan, bat utzi deu, baina, nik ikusi nuen ere hori alderdi soziala garrantzitsua dela, ez? Osa, egiteun gauzak, nola gizarteratu pertsona bezala zer ematen digun, eta, pixkat nire kontua garatzeko enfokea izan da garen mugimendua, ez? Osa, pixkat aldarrikatuz pertsonak eta gizartea mugimendua gehala, etengabe, pixkat nola hori zaindu, nola hori begiratu, orduan, oain erramienta hauek erabiltzeizka, eta esan dako estatik, kontakt, mugimendua dirazkorra. Kontatu horiek zer dian, estatik bat zer da, zehazki? Hori zera, 2 orduan esai hori itzik gabe eta sustantziari gabe, eta hori esan dako... Hori pixka garatu du, baina kontakt adibidez... Hori asmatu zuten arte martzialak eta danza garaikidea iten zuten jende batzuk. Eta hasi zian bata bestea saltoka eta botaka eta egin zituen kriston, esperimentuak. Eta orduan jendeak parte hartu nahi zuen, ez da joaguke nahi deu, azkenen jolastu eta horrei deitzen diote berbena berria, azkenen, baina, karo, ikusi da, ezin da lain arte marzialetako bezala, azkenen pertsona anistasun hortan, orduan, bestela lesionatuta bukatuko. Claro, da gehiagizko astokeria, ez da, orduan hor, pixkat hori garatzea kontaktua, eta gero horre garatzea pertsonan behar asko, afektibidadea, sexualidadea, botere harremanak, gauza asko atatzen dira kontaktua tartean daunen, ez? Orduan badek berbena bat, hori dena garatu alizateko, pentsatu, bazedan dantzatu alizatea, ez? Eta hori, norberak esatea, nahi honeko nitentziak, honik nahi diatikutu, eta onaino ez, berriz geho, de repente ume bihurtu, eta saltoka, eta, aukera asko mateizkik, orduan, hori ere tresna bat da, baina azkenean garen mugimendua albidetzeko, ez? Eta garen mugimendu hori egon zitekek gutxiegi, batzutan, egon ziteke kola, egon ziteke gehiagin beharrat, eta gizar dardun, pizkat, arreta jarrizkeo, nola, ez? Eta hori kudeatu behar da, kontrolatzen jakin behar dugu, o garena aiz eta izen bezala aiz, edo ze ikasi behar dugu, gu kontrolatzen bestiak lasai joteko, o bakoitzak ikasi behar du bestiak kudeatzen, edo nondikan harrapatu horrei? Hoi denai baietz, hoi dena bai. Dena bai? Hoi dena bai. Baino, gertatzeana, psikologiatik esaten da askotan aurrea bizitzeko, garatu behar izan diteu, guretzako osasuntxuak ez dian jarrera batzuk, ez? Adibidez, kaso iten ez zioten asko, etengabe harreta daitu hartzun, eta pila bat hitz egiten zian. Baina igual alperrik nekatu iten dek, igual ere, orduan... dek misterio bat, baina hori norberak dak. Ez de gerrez eta bakoitzak era bate ikusti eta bakoitzak beretzako ona, o igual naztutzen nahi dek, ez da? Eta gero hori inguruan, de repente gauzak ez baldin badie funtzionatzen, igual bada zerbait badela. Aldatzen hastea iz igual, o... Etzek, misterio bade, horretik garen mugimendua, eta hori ikasten egatik, eta etzek formularik. Dek pixkat, ez dek beti berdina, ez da? Segun zezazoitan zauden, zure nola zean, eldutzen zoazen enian ebai gauzaiek aldatzen jutezea, zu ikusten jutezea, zerrek ondo sentatzizun, zerrek ez, zerrek eta zenian hemen ondo sentutu behar geha, ez da? Eta ondo sentitu arazi bestia, ez zu ondo sentitu arazteko bestia izorratu ere, ez da? Eta batzutan konfliktuare bai igual, porque batzutan nahi dugu ondo sentitu, eta igual gaizki sentitu behar du momentu batean gauza bat esan behar duelako, o duelo bat behar duelako. Guteko, ez pelota ondi joitean guteko, edo... Hori. Eta gero ere ez dugu aztu behar gizarte honek lehen esten ditula izateko modu batzuk. Eta beste batzuk ez ditu, orduan modu hori ez daukana, igual kokildu iten dek, eta ez, edo gorpuzkera ezberdinak, edo... asko zeo, orduan... Hoi gaur egun behitu asko gertatzea eskenien sare sozialetan, gazteek eta esan gazteek eta helduak esaten duena zehara zodan, nola esate izuen edo zer gauza, edo zein ereta lau hitzitzen da, pantailan beste aldean zaudenian, eta gauza horiek aurrez aurretzen ditun esango, eta esan eski hori bai, beste jartzen duen arpegikin da jartzen duen bialtzen dizun seinalekin gorputza dirazpenakin osta, ja azte zea igual beste erabatea pentsau o barkatu, ez dizuto esan biarre eta pantailan beste aldein susurian da etxen teatzen, no? Eta normalen amaten dudala ez dakizer, igual ez dekori normalena edo gizartean euneko handi bat zer da, ez? Orduan, aitzakia dek hori dena hausnartzeko eta bira baina artekok guk janaria
izateko, eta guk etxek izateko kriston lan egin due. Eta guk guain dauko aukera, denbora pasatzeko, gizaki bezala, on zer egiten digunak, aztertzeko, eta usnartzeko, eta garen mugimendua, edo, bueno, ez dakit bat den, o gauden, o komeni den, o badoan, edo, baina, bueno. Eta gero, hau nola ustartzen dezu, danak adibidez esan dezun bezala, dantza, musika, hitza, janaria, hoi dana, hor, esan dezuna, azte buru pasa, jendia, o ez dakit, hori zera, retiro baten antzeko bat da, hori juten da jendia bere... Formato hori da, ostiralen, azte buruko gauza danean, hori, normalan sukaldari batekin hitz egiten dut, berak sukaldatzen digu, nik publizidade egiten dut, eta jendea apuntatzen jutea, eta hori, gero ostiraletik igandea, hori nik arrera egiten diet, eta ekintzak ere bideratzen noa, eta, bueno, pixkat ikusten taldea nola dijon, eta hoxe, retiro baten... Egon aldi bado, aporreta junberrean benidorrea, azte buru pasa, o junberrean etxerrural batea... Bueno, aukera. Zemat lagun elkartzen dira bertan, ez dakiten dian, ez dakit, zeintzako, amaseientzako, berrogeientzako, nola dia hori? Etxeak ditu 22, horrek baldintzatzen ditu gauza batzuk, baina gero salan, 30 piko juntatzen geha dantzatzeko ere batzutan, nire polita, hoi tabernatako fenomeno hori, batzutan txikia mateu, eta gero hori infinitua zala sartzen jutea. Eta gero terratzota kanpua eta bueltata. Hori. Vale. Eta, holakok, esen batero, leheno esan dezu, ez zaizula gustatzen zare sozialetan, baina jendean nola harrapatzizu, nola biltzen dezu jende hori? Badaude, taldetxo batzuk WhatsApp taldeak eta badaude, gero, Instagram ere erabiltzen dute, bertan jartzeko, behintzat... Zer da torren, ose ongo dan, da informazio txoak botatzeko, no? Jakiteko, jakin nahi duna, jakiteko. Oso astu nahi izan gabe, eta gero egia da ere, pixkat saiatzen nahi zela gauza batzuk azaltzen, igual bideo motx batzuk egiten, baina horre pixkan... Eta hau ezel daude, azte bururo, o udan gehiago izaten dira, azte santu, zubik edo noiz topatzen? Bira, esango nuke, hori 2 urte hauetan, azte buru batzuk egon dia libre, baina ja nereak ez dian ekintzak alokatze ditut, oza, nik ezer ez dudanean alokatu iten dut, ia azte bururo zerbait baldin bada, yoga ez baldin bada, sexualidade taierrak, eta garen mugimendua, oaingoz, alokatzetenean ongi heldu zaitere pixkan lasaiotea. Batzutan nahiagoet oek garbitu eta etxea fregatu. Jende hori aten ditu etortzeana, eta... Orduan, pixkat, baina orain nahi, pixka martxa hartzen, baina astero beti zerbaiten aukera, egu berritan nahiko egurra emango diote, eta hortxe. Ondo. Ingoan ditut laukitxoak atako ditut, edo... Laukitxoak eta bertan bota. Venga, bikain. Bertan bota, eta gero ja tomate botako deo, tipulare eta betu hau nola idan murrizten, Usaia erra, Usaia erra, gauza erra. Hone ere gatza pixka botako jo, Gaztak bere gatza puntu emango jo, baina porruei gatza pixka bota berdio, eta baita ere bota biherdio, ez negainei gatza pixkat. Bueno, eta, Oskar, orduan zu hor beti buru belarri zaude, ez bazera zure garen mugimentua, beste histori bat, eta betian goiak iten, baserri kanpone beti lanak egoten dira, ez da? Bai, kompleto. Animalin bat edo gelditzen zaizu, katutxuen bat bintzaz, txakurre bat edo... Katu badien libre, berritu ginunen, askatu ginunan, eta gaitze, baina hori nahiko argi neukan hori, animaliak tema bat zian etxen, hori aldiro kaka, aldiro belarra... Lan gehitxo. Eta etxei bueltan da askoak azu, zagaztik edo tal molak eta... Gaztain ondok eta badaude, eta gero ondone terrenotxo bate hoi desbrozadorak inda garbitxu beharrekoa eta hoi bai, eta hombre, geho zorionez, terrenok eta etxek bazitu, baina inguruko hartzaiek eta hartu ditu, eta mantentzen da. Mantentzen da. Bai, xatik honor bere lan emateu, ez da, hoi danak kudeatu, txukundu, zaindu... Eta esan beharra dukat, herritarrak ere, nahiko ondo hartu dutela asuntua. Hori ni banukan ere respetu ematen zehaz, azkenen igual bizitza modu bate ulertu unak ez, bertxolariai gaia jarri nien herriko festetan hori, etorri zala gaintzatar batek ikusi zula kanpotar bat zuait bati besarkatuta. Orduan, pixkat olaxea igea... Nola da esatea hori? Txoke kultural da. Baños de bosque, ez ala horako zerbait, Hoi deiten da, hoi de asmatu da, baina bueno... Gauza erra da, egila esan askotan, behitu, horako baso bateak gutezea eta esaten duna, ez da, zehose lehorra zapaltzen dezunean, zehose esia, zehose zuaitzan buelta, ikusten dezu zuaitz bat,
Eta begik itxita, bakizu askotan zein dan iparraldia eta zein dan egoaldia. hanbestez nahi. Belarra dakarago, hor goroldilu bateatzean lekua, hori iparraldia da, bai, eguzi gutxi mateulako. Egia da, garai hauetan ematen dula gauza berteula eta ez dakin noa jun behar deula eta ez dakiz zer, daukaunakin, hemen ingurun daukaunakin, da barruan daukaunakin oporraldi ederrak bauzkaula, eta horra arreta pixkatorrea matea, ez da gaizki. Bueno, Oskar, bagoaz, hemen, betu nasketa jarrain deu, porruakin, gaztakin, arrautza esne gaina, eta hau inbiar deuna da, geho pastelan barruan jarri. Baina utziko jogor pixkatiten, haure jungo geha prestatzen, eta bitarten ningo deuna da, sartagi jatetxea jungo geha. Ikusiko zuen, bi gazte, fundamentuakin, eta sartaia eman da eman. Eta ke puntxua, eta porruakin goitue. Guazen ikustea. Kaixo Joseba, kaixo guztioi, Isaro eta Diego gara, Baliarrain herrian gaude, eta sartagi jatetxea da gure etxea. Ongi etorri. Diego hasi zen proiektu honekin martxak 15. Azkenen nahizun behazekin guztia plater bakoitzan erakutsi jendeari, jendea oso gustadoteko, eta hori ari da lortzen. Azken kariñoa nabaritzen da plater bakoitzean, merkatuko produktuak nabaritzeiek, kilometro zeroko produktu horiek plater bakoitzen nabaritzen dezu, jaten dezunen, testura, dana, eta, bueno, azkenen mundu guztitik ibili da, eta proiektu honetan dana nabaritzen da, bere esperientze guztia. Ostatua da orain, baina garai baten izan zen apaizetxea o apaiz ikastetxe bat izan zen, eta, bueno, juntzienen hola, herrik ostatu bat inzon, eta ostatukin inzun jatetxe politxau, eta, bueno, hemen Diogok aprobetxatu zuen aukera, eta sartu zen, esan zuen aurrera. Ikuste dituzuen kuadroak, Baliarrengo udaletxetik hartu ditu Diegok, permiso eskatuta, eta Baliarrengo historietik datozte azkenen argazkilari bat zeon, da urte deixenteko argazkiak dira oso politiak, eta, bueno, azkenen ez, xarma hori dauke jatetxe honek. Bueno, hain jungo geha, Diegorekin plater goxoak preparatzea, biala porruak parrillan, eta, bueno, lehenengo pasua egiten duna da, porruak parrillan markatu. Diegok egiten du lan hemen, Baliarrengo ostatuan, kilometro zeroko produktuarekin, horrekin egiten du elaboratu bai eguneko menua eta bai astebureko menua. Guten da Tolosako merkatua larun batetan, ordizikoa asteazkenetan, eta horrekin egiten du elaboratu kristun menu goxoak. Porru hauek ordiziko merkatutik hartu ditu aste honetan, orduan platera hau aukiko du temporada bat hemen, baino gero juningoa eta beste produktu bat ekarriko du. Asten zer dakau, asteazkenetik ostirala eguneko menua, eta, bueno, eguneko menua oso elaboratua da, baina bukarekoa, adibidez, plater bakoitza dijoa, 16 orduko lan batekin atzetik, masaiak adibidez ira bat egiteko, orduan, karo, asten zehar bai da oso goxua, baina astukarako menua da elaboratua. Hau adibidez, porru parrillako plater hau da astukarako plater bat. Gero, iten duena da, gorringoa arrautzarena sojan jarri, eta porruak iten dituna da, enbasatu eta uzten ditu 12 bat ordu baja temperatura egiten labean. Diego ibili da, Estrella Michelineko sukalde ezberdinetan, bai Dinamarkan, bai Txilen, bai Donostin, orduan nahi zona zan honekin, proiektu honekin, plater bakoitzean demostratu du dakin guztia. Bere sekretua, da, kamado amerikanoa da, parrilla mota bat daula, borobila arrautza itxurakoa da. Kamadoarekin, parrillarekin egiten duena da, ahumatu zaporetoke hori eman. Eta, bueno, horrekin, kristun platera egiten ditu. Hemen dazkagu porruak egin da, eta faltatzea eguna da, enplatatzera. Platera jarri porruak, gero dijoa arrautzaren gorringoa sojarekin dijoala, gero papada iberika erregiten du, gero mikromezklun letxuga, eta bukatzeko egiten du emulsionatu, maionesa batekin porru zaporea dakana. Plater goxo hau probatu nahi badezue, etorri sartagi jatetxera. Eskerrik asko etortxagatik, eta, beno, agur, agur. Aio! Hau pabikote, eta gora prestatu ezuen hori. Ze ona,
Eta zeun hola gaztetxu egor, hola gaztetxek eramaten, eta fundamentuak egin, eta bertako zagai egin, eta, mil esker eta heldu horrei. Eta gu horian jarraitzeko, hemen txe, atea deu gaietatxua, baina kustezue, konbenidadea pixkatola itia pixka lehortzia, bestela gordina galditzea. Eta guain iten diotena hemen, prestatu nasketa, porrua, arrautza, esnegaina, porrua ondo goxatuta, ondo goxatuta egon behar du, bestela hemen ez da ingo. Inbiar dena daia horrelaxe jarri. Eta orduan gazta ere badaka. Eta, guain, ingo deuna da, nola pixka gore atortzen genen hemen askotan, ba pixka gazta gehiago jarriko jau. Agolaxe. Eta hemen lagundu behar zu, hemen botatzen jarraitu behar zu, adibes, behitu, tipulina laukitxotanin eta bertan bota. Eta hemen behitu, ez gai biliko, hola, txoak ejakin esatean bezala, hola, pusketa bat hartuko deu, horrelaxe, erdin jarri, eta badijua labea. Agonea, hau bentxe, eta hau labea. Venga, bagoaz. Martxan dakago hau, eta jarraitu berdeun mingaina ematen. Adibidez, hemendik aurrea, gabona ikusten edo, zer dakazu, ze urrengo ekitaldi topatuko dituguan sortetxean? Bueno, pixkata ipatzearren, asteburu hontan xamurtasun tailerra egongoa, xamurtasun tailerra? Bai, egiten du, pixkat seksualidadea eta, bideratuta, eta, baina horiek pixkat alokatutako ekintzak eta dia, eta, gero horregongoa tantra tailer bat ere ongoa da, hori ere... Zertan datza geneateko tantra zehazki? Yoga mota bat da, yoga mota bat da, non arreta jartze duten energia sexualean, baina energia sexuala ulertuta zerbait irekia bezala, ez, gaur egungo gizartean sexualidadea eta genitalidadeakin lotzen da, ez, eta hori, gehiago energia vitala, eta, pixkat energia vital horrekin kontaktuan, pertsonen garapena bideratzea pixkat hori da, eta maitasuna ere kontutan hartuta, eta... Bai, hortikan, eta gero bani honek guberritan proposatuko ditute bai urte aldatzeko asteburuko egonaldi bat, bi eguneko egonaldi bat, erregeen bueltan ere beste egonalditxo bat, pixkat data horiek ere beste modu batea pixkat... Bizipoisa pixkat sartu, eta... Ospatzeko beste modu batea, bestelako lekutan hori bat, ri-ra, ru-ra, eta orduan, aukera ezberdinak eoteko, orduan, heldu die, da estatik zaio mordoxka bate bai, horre guberrien bueltan, eta... Eta, esan duzun bezala, hoi adibes apuntatzeko eta, o nola apuntatzea, zure sare sozialetan nola topatuko dugu zure... Bai, nik nahiko argi neukan web horria nahi nula txukuna eduki, nahi dunak ikusi sortetxea.eus, iru ubebikoitz, eta gero Instagramen ere baukat sortetxea ditzen dan kontutxo bat, eta hortxe nahi dunak topatu, hor naho denan atzian neonin naho, eta esan bezala autonomoaren bizitza ez, Eurra. Koldo Tapiak bertxozale elkartean esatetzen bezala, holako lekutan jakin behar daungi baita eskoa pasatzen, Ondo. Eta bertxo eskola eta esan dezuna, bertxotan hor jarraitzen dezu, noiz baite... Ez dena entzako eskaz, hombre, igual hola tarteka, laun arten batian, o da pixko bat, animatzen zera batutan. Hip-hopakin eta ere pixkatiten nun, hori eman alditxo bat ere horrego berritan badao, ingoet, eta hola, baino ez, serio ez. Ez du denboak ematen deneako. Danako ezin. Igual etorriko biara munin, ez da? Hoi da, gauskalo bizitzak ez da jakiten inoiz, baina, garaian garaikoa. Guri gabe. Eta gaiaraian mugimentua, beti mugimentua. Garen mugimentua, batzutan gutxixio, bestean geixio, eta batzutan batek nahi duelako, eta bestetan bizitzak ekartzen duelako, ez? Eta, ze jende jute zaizu, adibidez? Jendea solteka jutea, kuadrilan jute zaizu, bikoteka, ze helduak, gaztetxoak ebai, ze urtetatik aurra, adibidez? Aurrentzako ez da? Aurrentzako ez da, ez. Esan ezagun, gaztetxoak igual beste leku batzutan izatea ikuspuntua, ez? Gehiago desmadrean, eta, ala dago. Esan ezagun, adina oita zortzi izan leike hasierako adin bat, eta hortikan, 60 pikor arte, eta, gero denetari dago, baina... Baina, gehiago jute zaizu helduak, o gehiago gaztetxoa, jubilatuak ebai jute zaizkizu, o... Mediana eda, juten dia batzuk, baina esango nuke gehiena, gure, ez dakit, holako... Erdibidekoak pixka bat, bide bat... Ni pixka bekoa naiz, gehiago, Pentsatu dit, enak atrabitu, pentsatu dit, baina, erdibidekoak, orduan, nik esango nuke, pertsonak igual gauza oikokin ja txispa pixkat galdu dutenak, o zerbait investigatu nahi dutenak, eta, pixkat hortikan urrats bat emate dutenak ikusteko, beste probatzeko pixkat. Hemen, behitu, hau kukulu betetzeko, inda dakau, pipermina pixka pikante salgi altzea.
Zale-zaliaz, baina gero gustatzen zait pixkat bere neurrian. Pixkat, venga, neurrian motako jo hause. Ni leukitxo hauekin ditut, baina ez dakit... Bota bertara, bai, bota bertara. Ingo deuna da, olio pixka jarri, horrela xe. Gatza ere bai, vale. Eta, dana eka hor. Emango jauna da honei lau huelta. Gehiago ez, ezta? O bai? Eta bi puxketa hauek eziko la pixka sustarra zekaela. Ondo. Honei bi huelta eman. Ni den aprotxatzekoenak. Dan hori untxientzako hori, taka. Eta hemen ingo deuna da, kukulu hauek jarri, eta pixkat itxoen behar dugu. Zatik, pastela pixka faltatzaio bukatzeko. Ingo ditu kukulu hauek jarri, eta guantxe gatoz. Hoi, inbehar duena da, plater baten gainean jarri bakarrik, baino. Kukuloa betetzen, betu ze gauza ona, Simple eta goxo, Bai, eta elegante. Elegante, oide, beti elegante. Bueno, guantxe gatoz, pastela bukatzean nian. Bueno, ikusi zu kukulo ze polita gehatu dian, Oian jartzeko baserrin, Esango nuke. Eta pastela igatze zaiona da, aber hemendikan topatzen tendik hola ostotxukun bat, xilpusketa batekin, listo dakau. Bueno, Oskar, azteko eta behin, eskerrik asko etortzeatik. Bueno, placer bat, askotako. Eta, bertan ikusten gehan. Bueno, bertara juteko. Antxengo naiz nik. Agur lagunak.